misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Aintza zeruetan jakoi hori, eta bakean gurean, haren hori zakiei, baina unietaren zaitugulako, horazu, egin goresperen zuri, hauspe zatu, espera zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko baita guztiaguna, jauna seme bakarra Jesu Kristo, jainko jauna, jainko arindos, jainaren seme, zuk ezetezu munduko pekatua, erroki jauna, zuk ezetezu munduko pekatua, entzun berean. Aitaren eskuinaldea jarririk zaudezu, erroki jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren artean. Amen. Egin dezagun otoitz, jainko jauna, zure semearen antzatatzean Moises eta Elias testigu zirela, fedeko misterioak sendotu zenituen, eta zure seme alaba egingo gintuzula harrigarriro adierazi. Egizu zure seme maitearen hitza entzun dezagula, harekin zeruko zorionean parte izan dezagun. Zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jesucristo gure jaunaren indala, idazte etorrera ezagutzearen izunean, ez nik dizuenik asmatutako ikuniak esan, baizik eta jauron begiz ikusitako haren onibasuna. Gure espena eta aintza, hartu zituenaren aita aurruari handik. Aintza bikainatatik harakutuntzura etorri zaiona. Hau da nire semea, nire maitea, honen gandu nire eusenia. Guk eurok entzun genuen zerrutik etorritako orsoi, berarekin negiz santuan biondela. Guzti honek sentatu egiten du gugan profeten hitza, eta ederki egiten duzuen zuek izorri erne gotean. Toki jurean argi egiten duen argion zinari bezala. Ari egiten guna argitzen hasi arte. Beraz, argi izarra zuen biozkan sortu arte. Jauna izana, eta mendila igotzen otoitz egitera. Otoitzean ari zela, haren aurpegia antzaldatu eta haren jantzia zuri biztizari egin zen. Hontan, bi gizon harekin hizketan ari ziren, Moises eta Elias ziren. Aintzatan agertuak eta harek Jerusalenen jasan behar zuen heriotzaz mintzo ziren. Pedro eta lagunak loganez buskatzen zeuden, baina asmatu ziren eta Jesusen aintza eta harekin zeuden bi gizonak ikusi zituzten. Hauek harengandik alde egiterakoan, Pedro onera esaten dio Jesusi. Maixu, bai ederki daudela hemen,
egin ditzagun irutxago lan. Bata zuretzat, bestea Moisesentzat eta bestea Eliasentzat. Ez zekien zer esaten zuen ere. Hau esaten ari zela, hodei bat sortu zen eta estali egin zituen, eta hodeian sartzean beturrak hartu zituen. Hodeitik ahots bat entzun zen. Hau da nire semea, nire aukeratua, entzun ezaiozue. Ahotsa isiltzean Jesus bakarrik zegoen. Ikasleak isilik egon ziren, eta egun haietan ez zioten inori esan ikusitakorik ezer. Jaunak esana. Jaunaren antzaldatzean edo transfigurazioa ari dira ospatzen. Eta festa honekin batera, errazkingo festak esan genezake, urrekoek ala aukeratu izan zuten, seinalatu izan zuten, halako egun berezi hau bertako festak ospatzeko. Jauna antzaldatu egin zela. Eta, hain zuzen ere, evangelioetan agertzen zaigun, Jesusen bizitzako pasarte bat dugu gaurko. Eta lau gauza aipatu nahi dituzke gaurko jai honetan, gaurko ospakizun honetan. Lehenengoa ikusten dugu nola Jesusek momentu berezietarako 12 apostoluetatik 3 aukeratzen zituen. Beti berberak. Esate baterako, Olibo mendian ere 3 berberak eraman zituen. Eta kasu honetan, Tabor mendia inotzeko, eta Tabor mendia ez da Ikiagarizko mendia, baino bere inguruan altu xamarra da. Eta pista errak ditu bertatik. Eta aragorak diotzeko, Jesusek Pedro, Santiago eta Joan aukeratu zituen. Olio mendian bezala eta beste zenbait alditan bezala. Horrek adierazten digu, horrek ulertzen ematen digu momentu berezi bat zena. Hau da, 12 apostoluak ditugu, Jesusen bizitzako momenturik importantenetako testigu. Baina, horietan, 3 hauek aukeratzen zituen garaietan, esan genezake garai bereziak izaten zirela. Momentu bereziki erabakiorrak. Horietako bat dugu jaunaren antzaldatzea, jaunaren transfigurazioa. Jesusek Pedro, Santiago eta Joani deitu eta laurak idioziran Tabor mendira. Gailurrera. Bigarren gauza, aipatu nahi nukena, bertan azaltzen zaizkigu Moises eta Elias. Haiek adierazten dizkigute batez ere legea eta profetak. Jesusek behin baino gehiagotan erakutsi izan zuen bera ez zela etorri mundura itun zaharra kentzera edo itun zaharra ezabatzera, baizik eta itun zaharrari bere betetasuna, bere osotasuna ematera etorri zen Jesus, eta gainera bere benetakotasun horretan ulertzera ematera. Hau da, Jaungoikoak bere herriari egindako promesak balio zuen eta balio du. Baina Jesusen horren betetasuna, osotasuna dakarkigu. Horregatik ezinbesteko dugu Jesusek ekarri digun mentalitate berria eta errevelazioaren osotasuna kontutan hartzea, baina lehengoa bukatu dut. Hau da, Jesusek legea eta profetak naiz eta garai hartan haietako batzuk ez entenditu, baina berak ere estimatu eta bere benetako sentidu ematen die. Askotan, garai hartan zenbait arau hartzen zituzten beste gauza importanteagoen gainetik, esate baterako larun bata edo eskuak garbitzea jartzen zuten pertsonaren gainetik, eta Jesusek erakusten die ez dela horretarako, ez dela hori Jaungoikoaren helburua larun bata ematean. Esate baterako larun batak ekarri behar zuen bakea, lasaitasuna, atsedena, otoitz egiteko beta. Eta askotan bilakatu zen jendea esklabu bezala bizitzeko momentu bat bezala. Eta Jesusek
horiek denak ulertzen ematen ditu, baina ukatu gabe legea eta profetak. Eta hoxe agertzen zaigu Moises eta Eliasen presentziarekin. Hirugarren gauza, Jesusek hain zuzen ere bere ikasleei halako zoriontasun, poz, lasaitasun, pake berezi bat sentiarazten die une hartan. Jesusengatik gertu egoteak. Jesus bere egiazko izaeran ezagutzeak, berarekin tratu estua eukitzeak, bihotzean poza eta pakea sorrarazten ditu. Eta ala sentitu zuten Pedrok, Santiagok eta Joanek. Pedrok adierazten zuelarik, zeinen ongi gauden hemen, hiru txabola egin ditzagun. Hoxe da, Pedro bihotzetik adierazten duena eta erakusten digu guk ere euki behar dugula, bilatu behar dugula Jesusekiko tratu estu hori, tratu pertsona hori, otoitzean, sakramentuetan, karidadea bizitzean, Jesusekin bat egiten ikasi behar dugu. Jakinik berak ematen duela bihotzean, pakean eta pozan. Eta azkenik eta honekin bukatuko dut antzaldatzeak, transfigurazioak gogorazten digu Jesusen benetako izaera. Ez dela Jesus bakarra esaten dugun beste profeta bat, asko balio duena, edo historian egon duten pertsonai berezi bat, eragin handia eduki izan duena. Hori ala da, ez dezakigu bukatu, Jesusek eragin handia izan duenik, baita munduan erabilien den egutegia, kalendarioa berarengan oinarritua baitago. Jesus jaio horretik eta Jesus jaio ondoren kontatzen baitugu urteak ez mundu oso-osoan, baina bai gehienean. Eta horrek ulertzen ematen digu Jesusen eragina handia izan duzela. Baina kristauok sinisten dugu ez bakarrik hori, ez diogu jarraitzen Jesusi importantea izan duzelako, edo eragin handikoa izan duzelako, baizik eta jainko semea delako. Eta transfigurazioan, tabornetik edurrean, hala agertzen da bere ikasleen artean, aurrean, bere haintza osoan, bere jainkotasuna agerian zuela. Bere gizatasuna ere oso importantea da, baina egunen ikusten zuten Jesusekin toki batetik bestera oinez baten ziren, eta Jesus izakituta ikusiko zuten, Jesus nekatuta ikusiko zuten, Jesus gosetuta edo ekarrituta ikusten zuten egunero bere ikasleek. Bere gizatasuna garbi aski ezagutzen zuten ikasleek, baina gaurko hontan transfigurazioan bere jainkotasuna agerian. Eta hori da guretzako, gure fedeko misterio ezinbesteko bat. Eskatzen diogu bada, Jesusi, gu ere senti gaitezela berarekin. Pedro, Santiago eta Juan egondu ziren bezala. Eta erakus dezaigula bere haintza, eman dezaigula bere maitasuna, sentiarazi dezaigula bere poza eta bere pakea. Eta egin ditzaun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan errazkingo herriaren alde. Jaungoikoak gorde dezala elkartasunean, pakean, maitasunean eta Jesu Kristoren fedean. Eska dezaiogun jaunari. Rosa, Sala, Josu, Estanga, Francisco, Artola eta bere familiko hildakoak. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde
zure semean zaldatuaren misterioaz eta haren argiaren bizdiraz. Gainera gaitzazu gure pekatuetatik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu jangoiko guztidun beti ireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronek, gurea bezalakoa zen bere gorputza, argi betez jantzita agertu zuenean, bere haintza erakutsi zien aukeratutako testiguei. Horrela, prestatu zituen bere ikasleen bihotzak, gurutzearen lotsakiak eraitzeko, eta Elizaren buru izanik, bere gorputz osoan argi egingo zuen bizia, agertu zuen beragan. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrea beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guzti zaundi hori, etengabe kantatuz. Kanta dezagun airrekin, zeuko kantareena, santua, santu, santua zera, jauneko gure, jauneena. Santu irizpiztu bada hogitako hauek zure espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok otatik, hau bere gorputza data, zuentzat eman dena. Afalondoan berdin kanizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok otatik, hau nere odolaren kanizatatan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere horigatik. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta xapalunaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta panik eskatzen dugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaturik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osola Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta elizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jaunak izango itxaropenean joan gure sendeak. Bereziki, Etxeberriko hildakoak, Rosa Sala, Josu Estanga, Frantzisko Artola eta bere familiko hildakoak, Axul, aritzazu zure horbegiaren argitan. Errotizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitzen itxi dezagun, jangoikoaren ama Maria Bartsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zentzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez,
honekin eta honengan, zuri aita jakoikoa guztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe daintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiak jarretuz, bildur gabe esan dezagun, gure aira, zure errukiari eskarragatik garbi bizi daitezen eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esnada apostoluei bakea uzten dizuet nire bakea ematen, begira zure elizare sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea, beti zuekin. Emaiozue bakea ekarri. Jangoikoaren bidotxa, zuken ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maina deituak. Amen.
Jainko jauna, zure semearen aitza, agertu zegoen antzaldatze egunean. Iguzu zure eskutik hartu dugu janari honek, zure semearen antzeko egin gaitzala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta festa ononak pasatzazuela denok jauna zuekin. Erika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu